María Olazábal Beretti Artúa. El año 26, año 88 hasta Euskal, eta bezeiza. Baserria zintzen. Baserrian jaio nintzen, eta baserrian bizi nintzen, 26 urte arte. Zer nola deitzen da baserria? Potzuetan. Konzejala zan, ez? Nera aitea konsejala zan. Zaten duenez, konsejala bertzien, eta bi partiduteko juntzia bere bilen. Eta bat erabaki berzun, bat sartu zuen. Behak zatezuna, behak etzekit dela konsejali zitire zertzen. Egin bertzala eta egin, oseak, ez da diteko... Baina, gero nun bai, pixkat ezate benez, ez estudioik eta baina pixkat balio zona zan, eta sartze zana gauzak inde. Bat emate borrotiziko zikio, baina bakarrik ez, baina egun urte mantziko edo esente. Ze partidu zan? Esko. Karlistak eta nazionalistak. Nazionalistak. Eta bai. Bardak ezak emate zituen da hitz ziren da... Beno, gugan inguruen bombardea nintzen iken nahiz asko akordatzen, frentikin bai. Frenti Ibarri sobenien esan dizut. Baina azpeitien ez? Azpeitien ez, baina Ibar da azpeitire, Bilbotekan Ibar da azpeitira da. Eta Ibartuko haitze gure basarretik eta haitze zen, bueno. Ni akordatzera goiz baten, nire ohitura zanan ebiltzeko santu bat, basarriren batea eman da egune pasau, da beste basarriren eman da. Ni goiz baten, olako bat hartuta nikuen basarri baten. Eta batek esan ziren, no? Atrebitzea altzea basarri harta joten. Zer ba, esan ziren, zer ezkunkun atieko nuen, eta ez den zitu dira emako negarrez. Eren nire ez esan. Maria amai esan, gauz espiritu ondala nire semien entiarro, semien Jose. Hori zan, han hiltze ziren, ekartzen ayuntamenture, eta eukitzen urrungo gune hartzea eta enterra. Ola hiltzien bastante azpetierrak. Bat hori horrena igual bai, Olaizola, hori zan Jose, Olaizola, no seke. Bera oso duzen, me pasarro bazarrikoa. Behazainen, nik frentia bazak izan zan. Behazainen esan zebela, gure ekil berzebela, guk entera ginen beste baten bitartez, edan bitartez. Eta handik segit frentio zertan nien izako zen. Handi zartoztela eta azkar alditeko. Konsegala eta izateatek bakarri, baina nik ez beste ez ezagun ikureke, beste nik ezatean honek ere, igual gehiago zen, baina konsegala zen. Orduan gara edan hilerra zen alkatia azpetiren, hilerra zen zegoen, amerikanoko zen zertzen. Zantzi guenien handik alditeko azkar Bilboa, handik Bilboa etzan, base asko zegoen, orduko frentik eta gauzak diferentik zegoen, eta zantzi guenien atzalde baten, nik horiko hartute bere boltzien, korrika baten alde izan. Eta 3 urte paso zituen gutxi genez 3 urte, zanak etxea zotz. 3 urte horietan, azken aldea, uste zioen guten familikuei, aztin azkena pasatzea. Porque nire ama gute zan, beste batzuki, beste 3-4 familiko hartu, eta Bilboa. Eta aztin azkena pasatzea, 3 urte den azken aldea. Baina bera egon zen... Kartzelan, bai. Gute zien, beste familiko 3-4 jun, hartu trena autobus hori zer, da jute ziren da 2 egun pasatzen zituen, aztin azkenin, eta etxe otortzen. Beti bildurra ez, da geho amak enduzioen. Etxeko familiko batek alden bertzun, eta gure txetiken ama amantzaren. Ama amantzaren, eta gu gelditu ginen. Lau muekin, nire amona. Nire aiten ama eta gu lau muek txiki. Goiz baten, ama aldeiteko zanda zegoen eta ondo ez dintzen. Arpegidan onditu zitzagon da, noizin bin, dizipuli izatzen baina noizin bin hori pasatzen zitzagon. Hon kalkulatzen edo alarki izango zara. Eta ure alaitzen gure betxetik atatzeik eta kontzien, komandatzei esan dokere, be hartuteko txiki. Eta nola zegoen, da ez nire kaldinko zoletxetik eta oaindik amentzare, komandantiko, oaindik amentzare, aldeiteko askar. Sartu eta orduan sartu ziren, ganbara baten egon ziren, baina pentsauta aguntzila Bilboa. Nere ama eta bere aizpe. Bere aizpe anaiti zekuelakoan, eta nere ama gizona zekuelako. Hori nik entenditen honez da, por ejemplo, nere aite gazti izala, ez dakitzen bat urtekin, bere aite hilaga egiun bentzan. Baina basarri hori hemen zegoen, nere aite horren atxonan izenien. Aite ituzeko nien, pentsazuela, hilobai guztie basarri hori. Baina, basarri hori zegoen kondizio batekin, osaba basarri benduken jesuitien, eta haitien ama jaso bertzitun basarria bere izanik, baina ez zeko nahi zuen ide basarri horrekin. Eta bertzitun, 2000 ez dakiz amatu zoken, ataz eken dirua.
eta hori kendu zioen, segituen. Batzuek azar txiek eta kendu zikoen, gurien horrekin zala zala, hori bete egititzen dute.